marketingai komeni zaio beti novela dala esatea edo eleberria. Baina, hori esaten diatenean, nik esaten diet, izatekotan eleberri bat dela edo novela bat. 20. mendearen bukaera aldera, erbestealdian luzaro egon ondoren, Atorrizko herrira, esan dezan, Tolosara, itzultzen da, protagonista emakume bat, eta han topatzen duena, konturatzen da, beste erbeste bat dela, bueltako erbeste bat. Hoxe da funtsean liburua nola egokitzen dan, urten poderion aldatu dan eszenario horretara. Hainbeste urte pasata zergatik hau, naiz profesionala, historioak datoskidanean idazten dut, eta, uste dut hau, ez di alperri jun hainbeste urte, eta oso desberdina dela, orain plazaratzen dudan hau, aurreko nire historioekin alderatuta. Nerea novela esateak gehiegi da, egun horri alde inguru dia, eta beraz, nik esate novela dala.